Gogoratu, abenduaren 3an Euskararen egunean bukatuko dela Euskaraldia eta Euskaraldiaren 11 egunak, baina Ametsa Arzalluz bertsolariak esan bezala 12. eguna eta hortik aurrera etorriko direnak izango dira garrantzitsuak. Gernika Lumon 3169 lagunek eman dute izena eta azaroaren 30etik abenduaren 3 bitartean ekitaldi ugari izango dira. Hau bizi eta Belarri Prest artean. Azaroaren 30ean, iluntzeko 8etan kontzertua izango da Gernikako Institutuan, Segundola eta Musika Eskolako konboak eta Some Rockers. Iluntzeko 8 eta 4 bai euskarari ziurtagiri banaketa Astran. Abenduaren 1ean Someko aurren koruak 181 umek eta Urdaibai kantagunea izango dira Merkatu plazan, 12 abestiz osatutako liburuskari errepasoa egiten. Abenduaren 12an, 5etan euskera olgeta errotun kanpaina amaierako jaialdia izango da Jaialai frontoian, ure elkartarekin. Eta abenduaren 3an, 9etan 11 orduko irakurraldia elai-alai areto txikian, Berbalagunen eskutik, Uxu Alberdiren Janis Joplin lana izango da bertan, 8 eta 4 berriz, Euskaraldiaren amaierako jaialdia Foru plazan, Sagardo Kupela, Kopaua eta Erromeria Segundola eta Musika Eskolako kideekin. Gogoratu, bai euskarari ziurtagiri banaketa ekitaldia aurten, 22 entitatek eskatu dute 2018an bai euskarari ziurtagiri ebaluazioa egitea, 10 urte diraia da ziurtagiri banaketa egiten dela eta Astran izango da esan bezala ostiral honetan, iluntzeko 8 eta 4 bertan Eriz Magoaren ikuskizuna izango da. Antolatzaileak, betiko legez, Gernika Lumoko udala, Busturialdeko AEK, Artez Euskara Zerbitzua, Busturialdean Euskaraz bizi eta Seber Altube ikastola dira.